Ondarribi, 15, Ondarribi, orain 17, Orio 18 litzateke. Hor dago burruka, Urdaibaik eusten dio bigarren tokiari, hirugarren postuari begira, Espainiako txapelketarako izan daiteken hirugarren txartelari begira hor, Ondarribi, Orio, Ondarribi, beste burruka bat. Bai, Orioko San Juan laugarren, esango dugu 29 segundora baserri. Bai, pixka bat txanda honetan laugarren, ez? Eta Ondarrabiak hori dauka, ez? Oraindik luzeria badauka hobetzeko alegin horretan eta indarra balin badituzte, ez? Orion denboa bukatua da, Oriok ezin du ezer egin etxoin besterik, baino denbo hori ezagututa, modu izan ezkio, oraindik Ondarrabik pixka bat zuzentzeko aukera baditu, ez? Kaiku nagusi! Kaiku Euskadiko txapeldun izango da berriro! Igaz bezalaxe! Kortaren kuadrilla erregemen! Zierbenako uretan! Kaiku Urdaibairi 13 segundo! Ondarribi 15, Orio! Behin-behineko zelkapen orokor horretan 15-16 baita ere! Eta itxasoko epailea horre, Bermeotarren eta Ondarribiaren artean sartu da. Arazorik izan ez da dingero. Kaiku egurrean dato. Itxasoko epaileak erne, abisu zehatza pala gurutzatuta hor, zer gertatu da? Abisu zehatza Bermeotarrei. Zer gertatu da hor, Jaun Andreok, erne izan daiteke gero tirabiraren bat, izan daiteke epaileen erabakiren bat, abisua oraine, Bermeotarrei, ene, bien bitartean Kaiku aurretik, erne Kaiku, bai, Kaiku txapeldun, hor dator Urdaibai, baina Urdaibai lehen kalera etorri da, ez zuen tarte handirik, seguruenik izango da tirabira bat. Hainbeste lan egin ondoren. Bigarren sartu da Urdaibai, hirugarren Ondarribi, baina erne, azerre bizian amunarriz Ondarribiaren patroia epaileari begira.